Arantzazuko santutegiak baditu oraindik hainbat sekretu. Zuk ezagutzen zenituen 8 datu hauek? Kondairak dioenez, 1768. Urtean, Errodrigo Baltzategi artzain gazteak ama Virginiaren irudi bat aurkitu zuen elorri artean. Bertan eraiki zen haren omenezko kapera. Santutegiak hiru sute jasan ditu historian zehar. 1543, 1622 eta 1834 urteetan. Okerrena azkena izan zen lehen karristaldian gertatutakoa. 1950ko hamarkadan berreraikitzen ari zirela Espainiako elizak lanak eteteko agindua eman zuen. Horren ondorioz, Jorge Oteizak egindako apostoluak bide bazterrean etzanda egon ziren 15 urtez. 1968. Urtean egindako Arantzazuko batzarrean euskara batzeko lehen arau multzoa finkatu zen, batuaren sorrera abiatuz. 19. mendeko forma mantentzen duen bakarra santutegiko kripta da. Hori bai, bertako horma irudiak Nestor Basterretxeak egin zituen 1984. Urtean. Bertan hasi zen argitaratzen frankismo garaian Jakin aldizkari kulturala. Arantzazu hiru tenpluen ibilbide turistikoko parte da. Azpeitiako Loiolako santutegia, Zumarragoko Antioko baseliza eta Oñatiko Arantzazuko santutegia lotzen ditu. 45 kilometroko luzera du. 2022. Urtearen hasieran santutegian 22 fraide frantziskotar bizi ziren. Hoietatik 4 bakarrik ziren 65 urtetik beherakoak.